Kaixo arratsaldeon, orain turismo feriari bukaera emateko antzerki bat prestatu dugu. Munduari bide izenekoa. Espero dugu gustatzea. Hola, buenas tardes. Para finalizar con el turismo, con la feria del turismo, lo haremos con un teatro llamado Munduari Bide. Esperamos que Begira, ondo erabakitzeko hementoki desberdinetako proiektu asko dauzkagu. Ere joku batzuk ditugu, munduko hiri eta pasai ederrak ezagutu behar badituzu. Niri egitzera joatea gustatuko litzaidake, goiak ikusi, piramidetan sartu. Egiptoko museoak ikusi nahi badituzu, bat zaitez zura? Nik Ozeaniako uharteak ezagutu nahi ditut. Zelamodaria batez ere. Txina ez dago batere gaizki. Harresi handia zoragarria dela esan didate. Txina non gainera duzen, handiak irakurtzen literaturako. Europa ezin dugu hasi. Irlandara edo Austriara joatea gustatuko litzaidake. Sorginak eta iratxoak ezagutu nahi badituzu, joan zaitez enkan nola. Austriarik baldin bakoa, jantzantza ikasten beharko dut. Egipto, China, Europa, Zelamodaria. Egipto, China. Deskontu berrituak egingo ditugu, bideoen oso ere. Mila agur eskerrik asko. Nik ere antzatuko dut zuekin.
esto vas a tener que ir serio.
the way. This every was a 17th of March. What a coincidence! Maybe we can sing. I don't think so. They are all stories. They are fake. What story is fake? Can you see me? Look, look, you cannot see the at the same time.